Gaur, eguzkia agerian daukaten argazkiak egingo ditugu. Oroar, egun argitan ateratzen ditugun argazkiak, eguzkia atzealdean daukagula atera hoi ditugu. Beldur izaten baikara, eguzkia argazki kameraren aurrealdean daukagula ateratako argazkiak ez ote zaizkigun ondatuko. Gure interesgunea erabat bestuz. Baina, zindagit, eguzkiaren presentziaz baliatuz, ateratako argazkietan, gauza eder interesgarriak aurki ditzakegula. Argazkia eguzkiaren kontra hartu da erabat. Bertan, nekazari bat dakusagu lanean. Argia, argitutako lurzorua neurtu da, naiz eta nekazaria bera fokatu den. Emaitza, pertsonaiaren esfortzua eta postura nabarmentzen dituen zilueta beltza da. Argazkia eguzkiaren kontra hartu da erabat. Argazkiaren emaitza trikuarriaren zilueta beltza da. Ez da harriaren nabardurarik nabaritzen. Kontrastea areagotzeko, argazkia zeruaren alderdi argitsua kontuan harturik eginda. Paisaia apaintzen duten odei ederrez baliatu da argazkilaria. Odeietako batek eguzkia estali duen arte itxaron du. Diafragmaren irekiera, zeruko argiaren eta gertuen dauden elementuen arteko batez bestekoa eginez kalkulatu du. Emaitza, indarraundiko irudia da. Argazkilariak lur zoruaren eundura batetik eta eraikina inguratzen duten zuaitzen itzalen indarra bestetik atzeman nahi izan ditu. Eguzkiaren izpiak saiesteko zuaitz baten atzean eskutatu da. Diafragmaren irekiera azalera argienaren argia neurtuz kalkulatu du eta ondoren irekierarik txikiena aukeratu. Ikus ere muaren sakontasuna areagotzeko. Objektibo batzuek eguzkia aurrean daukatela jarizkero, gero, islak eta distirak sortzen dituzte. Teorikoki akatsak diren hauek, baliagarriak izan daitezke modu egoki eta sortzailean erabiliz gero, gure ikuspegi propioa ezartzeko argazkiari. Eguzkia ez dugu derrigorrez gure argazkietan kokatu behar. Baina beste edozein teknikalegez, lagungarri gertadaki guke ekarpen berezia eransteko gure argazkiei. Beti bezala, gure irizpidea eta estiloa izango dira, eguzkia erabiliko dugun ala ez erabakitzen lagunduko digutenak. Modu bakarra dago erabakiak sendotzeko. Aritzea. Egin bada, ahal bezain beste aproba eta lortutako emaitzen gainean eman zuon iritzia. Sorteon eta ongi pasa lagunak.